Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuzera gure egile eta salbatzailea. Egizu zure misterioetan parte hartzen dugun aldiro, zurekin bat eginik bizitzen ikas dezagula. Jesukristo zure semearen, Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Josueren liburutik. Egun haietan jauna honela mintzatu zitzaion Josueri. Gaur hasiko naiz Israelen aurrean zu goratzen. Jakin dezaten Moisesekin nengoen bezala zurekin ere banagoela. Zuk agindu ezaiezu elkargo kutsaren eramaile diren apaizei eta esan, ur bazterrera iristean geldi zaitezte Jordanen. Eta Josuek esan zien Israeldarrei, etorri onera eta entzun jaunaren zuen jangoikoaren hitzak. Hontan ezagutuko duzue jangoiko bizia zuen artean dagoela eta zuen aurretik botako dituela Kanaandarrak. Lur guztiko jabearen elkargo kutxa zuen aurrean sartuko da Jordanen, eta lur guztiaren jabea den jaunaren kutxa daramaten apaizen oinak Jordango uretan sartu orduko Jordango urak erdibi egingo dira, eta goitik datozen urak putzu eginak geldituko dira. Herria Jordan igarotzeko bere oihal txaboletatik atera zenean, apaizek elkargo kutxa herriaren aurrean zeramaten. Kutxa eramaileak Jordana iritsi zirenean, kutxa zeramaten apaizen oinak ur bazterrean busti zireneko, uzta garaian Jordan ibaia leporaino betea etortzen baita, goitik zetozen urak gelditu egin ziren, putzu bat eginik. Sartan ondoan dagoen Adam iriraino iristen zen putzua, itsaso gazi deritzan basamortuko itsasora jaisten diren urak, berriz erdibi eginik gelditu ziren. Jerikoren aurrez aurre igaru zuen herriak ibaia, Israel osoak Jordan lehorrez igarotzen zuen bitartean. Jaunaren elkargo kutxa zeramaten apaizak geldi egon ziren Jordanen erdian zutik lehorrean. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu arenaia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Pedrok Jesusengana hurbildurik honela esan zion, jauna, nire anaiak huts egiten badit, zenbat aldiz barkatu behar diot, 7 aldiz. Eta Jesusek erantzun zion, 7 aldiz ez, baizik 7tan 7, 10 aldiz. Horregatik, zeruetako erreinua, morroiekin bere hartu emanak garbitu nahi izan zituen erregearen antzekoa da. Hasteko 10.000 talentu zor zizkion bat ekarri zioten, eta nondik ordaindurik ez baitzeukan, nagusiak agindu zuen haren emazte, seme alaba, eta zituen guztiak saltzeko, eta horrela zorrak ordaintzeko. Morroiak nagusiaren oinetan auspezturik harren eta harren esaten zion, emaidazu epea, eta dena ordainduko dizut. Erruki izan zuen nagusiak morroia, askatu zuen eta barkatu egin zion zorra. Morroi horrek atera zenean, hor topatzen du 100 denario zor zizkion beste morroi lagun bat. Lepotik heldu eta ito beharrez honela eraso zion.
Ordain ezaidazu zor didazuna, eta lagunak, haren oinetan auspezurik, harren eta harren esaten zion, emaidazu epea, eta dena ordainduko dizut. Baina bestea ezetzean zegoen, eta joan eta giltzapean sartu zuen zorra ordaindu arte. Haren morroi lagunek, gertatu zena ikusita, biziro atsekabeturik gelditu ziren, eta nagusiaren gana joan, eta salatu egin zioten dena. Orduan nagusiak deitu eta esan zion, morroi gaiztoa, zor guztia barkatu dizut, eskatu didazulako. Ez altzen bidezkoa, zu ere, zure morroi laguna zerrukitzea, ni zutaz errukitu nintzen bezala. Eta nagusiak asarretuta, zigorlarien esku utzi zuen, zor guztia ordaindu arte. Zuei ere, berdin egingo dizue zeruetako nire aitak, elkarri bihotzez barkatzen ezpadiozue. Jesus, hitzaldi hauek bukatu ondoren, Galileatik Judea aldera joan zen, Jordanez beste aldera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek behin da berriz, gogora ekartzen digu errealidade hau, barkatzea, barkazioa, adiskidetzea ezinbestekoa degula. Eta horregatik, Pedrok, nonbait entenditu zuen, Jesusentzako garrantzia handikoa zela barkatzea. Horregatik galdetu zion, zenbat aldiz barkatu behar dugu, 7 aldiz, esan ez bezala, askotan barkatu behar dugu. Eta Jesusen erantzuna, 7 aldiz ez, baizik 7 10 aldiz. Bere garaiko haiek arameoz egiten zuten beren artean, eta nonbait arameoz esaldi horrek esan nahi du, beti barkatu behar dela. Eta horretarako Jesusek halako ejemploa jarri nahi digu. Jangoikoak guri beti barkatzen digu. Guk pekatu handik edo txikik, hankasartzea handik edo txikik, egiten ditugula damututa barkazio eskatzen diogun aldiro, jangoikoak barkatzen digu. Ez behin, ez bi, ez 3, baizik eta beti barkatzen digu jangoikoak damutzen geran aldiro. Barkazioa humilki eskatzen diogun aldiro. Horregatik nahi du guk hori estimatu dezagula. Eta gure artean modu hortan jokatzen saia gaitezela. Ez gaitezela besteekin bihotz gogorrak izaten. Ez gaitezela zorrotzak izan. Ez gaitezela, esateko modun, besteekin halako mendeku zale bezala izaten. Baizik eta nahi du Jesusek gu izan gaitezela besteekin jangoikoa gurekin den bezala. Beraz, nahi du halako eduki dezagula jarrera hori, joera hori. Beti akaso ez da posible izango adiskidetzea, baina behintzat gure borondatea, gure helburua hori izan behar da. Beti bilatzea, gaizki jokatzen dugunean, damututa barkazio eskatzea, guri zerbait egiten digutenean, damututa barkazio eskatzen digutenean beti bihotzetik barkatzea, eta horixe da Jesusek nahi duena kontutan izan da, jangoikoa guri dena barkatzen digula. Orduan, guk askozaz ere gauza txikiagoak egiten dizkigutenei ezin diegu barkatu gabe utzi, edo gorrotoz haien kontrabizi, edo halako mendeku gosez gure bizi osoa eman. Gainera, eta honekin bukatuko dut, barkazioak, barkatzeak, izugarrizko mesede egiten digu baita guri ere. Ez bakarrik barkatua denari, baizik eta barkatzen duenari ere ikaragarrizko mesede egiten dio barkatzeak. Gorrotoak, arenkurak, mendeku goseak, horiek denek kalte egiten baidiote gure bihotzari eta baita gure psikologiari ere. Eskatzen diogu bada jangoikoari eman dezaigula bere grazia, bere indarra, eta erakus dezaigula berak guri barkatzen digun bezala, guk elkarri barkatzen. Onar jauna, zure esku zabaletik jasotako ogi eta ardo hauek izan daitezela guretzako zure biziaren iturri Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zurekin eta zure espirituarekin.
Gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez, egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizbirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kagiz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berriona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz dakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiraraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei,
eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin bezagun otoitz. Zeruko ogi harturik, jauna, eskatzen dizugu, zeruko ogi honek betiereko bizia adieraz dezaigula beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedika zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.